jakin mina pizten duen podcasta. Zientzia oro. Badakizu, aditu batzuek diote 100 metroko lasterketaren errekorra 9,27 ingurura jaitsi litekela noizbait, baina 9 segundotik jaistea ez dela posible izango. Gizonezkoen 100 metroko lasterketaren errekorra azari naiz. Emakumeen kasuan, errekorra gaur egun 10,49 segundo da. Eta adituek diote 10 segundotik jaistea oso zaila izango dela, baina ez dute esan ezinezkoa denik. Joko Olimpiko klasikoen greziarrek ezingo lukete amets ere egin horrekin. Emakumeek ezin zuten parte hartu, ezta? Ez da ikusle moduan ere, baina haien berezko jokoak bazituzten, erear jokoak deitzen zirenak. Eta izu, Eider, aintzinako greziarrek entrenatzen zuten joko haietan lehiatzeko? Ba, dirudienez, bai, agiri batzuetan kezka azaltzen dute garaiko grekoek jokoetarako entrenatu behar zutenen eguneroko lana antolatzeko, eta erromatarrek bihurtu zuten ura entrenamendu militarrean. Militarra, noski. Beraz, esan daiteke horretan ere, bazela nolabaiteko zientzia bat, ezta? Anatomia, nutrizioarekin edo horrelako kontuekin lotuta behintzat? Agian hori gehiegi esatea izan liteke, hainbeste ez dakigu garai klasikoaren kirolari buruz, baina esan nahi baduzu kirolean zientzia ere sartzen dela, orduan baiezko biribila da. Kirolean ere, entrenamenduan zientzia asko dago. Kaixo, ni Eider Olazarreldoaien naiz. Eta ni Guillermo Roa Zubia, Willy. Eta Zientzia Oro podcasta egiten dugu elkarrekin. Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Saiaren zientzia podcasta, jakin-mina pizteko helburua duen podcasta. Zatoz gurekin, zergatik ez, gaur kirolez arituko gara. Pertika jauzia teknologiaren mendekoa da. Adibide hori aukeratu dut oso kirol estandarra izan da oso bitxia delako, eta teknologiarekin dugun loturaren eredu deigarria da. Berez oso ideia zaharra da, ez da greko klasikoen joko olimpikoetan egiten, baina garai hartakoa da pertikaren erabilera lehiaketetan. Hala ere etzen goranzko jauzi bat, pertika erabiltzen zuten aurrerantz urrutira salto egiteko. Ez ziren izango oso pertika sofistikatuak. Makiluze bat izatekotan. Eta noiz hasi ziren guk ezagutzen ditugunak bezalakoa pertikak erabiltzen? Ba, 20. mendean, argi dago, hasieran pertikak egurrez edo bambuz egiten zituzten. Bambuz, claro, malguak izateko, noski. Hori da kontua, malgua izateak berak ematen digu aukera jauzi geroz eta altuera handiagora egiteko, energia elastiko hori baliatu daitekelako. Baina hain zuzen ere, pertika malgu horrekin salto egiten ikasi egin behar da, teknika entrenatu behar da. Alegia, materialen evoluzioak berak aldatu du kirolariaren prestakuntza metodoa. Pentsa, bambua malgua da, baina are malguagoa karbonozuntza. Alegia, gaur egun erabiltzen diren pertiken materiala. Materialak gure zerbitzura eta gu geu materialen ezaugarrien zerbitzura. Eta kirol askotan gauza bera da. Adibidez, traineruetan arraunak ere karbonozuntzaz egiten dira, arraunak eta traineruak berak ere bai, eta arraunlariek ikasi behar izan dute arraun egiten material horiekin. Hori bai ezin da esan, aldaketa hori berria denik, urte asko dira jada, karbonozuntza sartu zela arraunaren munduan. Utzidazu gauza bat kontatzen, entrenamenduari buruzko kontu bat da. Ados, izan ere argi dago zientzia badagoela kirolen entrenamenduan, eta hori dela zientziak kirolari egiten dion ekarpen eta hobekuntza handienetako bat. Noski, eta hain zuzen ere, hori ekarri nahi nuen ona. Berez oso kontu sinplea da, entrenamendua errepikapen bat da, gorputzak ariketa fisiko batetara ohitu dadin, eta geroz eta modu eraginkorrago batean egin dezan. Baina hori da oso modu sinplea errealitate konplexu bat kontatzeko. Hor kontua da nola egiten den hori. Maila guztietan gainera. Dena trebatu behar da. Gorputzaren dinamikatik hasita, alde psikologikoa, elikadura, jateko eta atxeden hartzeko erritmo horiek, plangintza, dena.
Bai, dagoera bat planifikatuta. Esan egunak, kargak eta deskargak, eta egiten badezu astebete kargako aste bat, gero urrengo astean inbarezuna da pixkat, deskarga moduko bat, edo entrenamendua motzagoa jarri, eta hori dago dena oso neurtuta. Entzuten ari garena, Xabier Isasa Bastarrika da San Pedrotarra Arraun Elkarteko presidente ordea, eta zuzendaritzako kidea da gaur egun. Aizu Eider, benetako lujo bat berak hartu ninduen San Pedrotarren Arraun Elkartean, eta lasai egon ginen hizketan kirolari buruz eta zientziari buruz. Adibidez horixe, entrenamenduetan nola egiten duten hobetzeko, eta ez bakarrik kirola hobetzeko, baizik eta zenbateraino ari diren osasuna zaintzen entrenamenduetan. Arraun mundua da logistikoki segun eta ze gorputzeko atala, azkenean oso esfortzu handia egiten dira, eta hori dena egon behar du oso ondo neurtuta. Eta gogo eta interesgarri bat ere bai. Arrauna da mundu bat dago naturarekin etengabe kontaktuan, natesan diretan. Eta orduan, segun eta zentramendu klase dituzun, haizearekin, olatuekin eta hori, askoz bagorragoa egiten da, azkenean entrenamendu bat itsasoan egin, ordubetekoa, 2 ordu ibai batean adibidez. Egia esan soinua etzan perfektua, jendea geneukan atzean lanean, baina entzutzen zaio ondo, ez? Itsasoan entrenatzea eta ibai batean entrenatzea horrek dituen urlasterrekin eta horrek dituen kondizioekin oso ezberdina da, eta hori ere kontuan hartzen dute. Noski, arraunlariek entrenatzeko garaian, ez? Eta bestela, ni tematuta nengoen gai batekin. 20 minutuko estropadak izaten dira normalean. Nola lortzen dute denbora horretan indartsu mantentzea? Estropadaren barruan daude etapa ezberdinak, natesan aztentzea azkenean abidora hartzeko petxanpa esaten dana, aurreneko petxanpa beti abidora hartzeko, eta gorputza bai basartzeko pero aldian pixkanaka, eta azteko azkenean erritmoa, eta gero estropaden erdialdean hartzen duzu erritmo bat, eta gero injabukaran erritmo igotzen da. Eta orduan hori dena egin barrezuna ondo ustartu, eta bi atal horiek bai potentzia, bai indarra ondo neurtu. Xabier Isasak esaten zidan, 3. luzea izaten dela estropada batean psikologikoki eta indarraren aldetik zailena, hor burua oso kontzentratuta joan berdutela arraunlariek. Baina zientziari buruz ere galdetu nion, hain zuzen ere oraintxe aipatu duena, tentsioa eta indarra neurtzen dutela arraunlari bakoitzean. Nola egiten dute hori? Hori azkenean daude proba batzuk diala ergometro makinak, hori azkenean ez da uretan egiten, hori egiten da lehorrean, eta horren baitan egiten dira kalkulo batzuk, eta okazu horkila batzuk esaten diana, barraulari batzuk, egiten dira proba batzuk 10 minutukoak edo 5 minutukoak, eta horren baitan ikusten da, zein indarra egiten duen barraulari bakoitzak, ez? Plazer izugarria Xabi Isasarekin hitz egitea, eta egia da, kirol bakoitzak badituela bere faktoreak, bere entrenatzeko estrategiak, eta egokitu behar dela entrenamendu bakoitzak kirolaren ezaugarrietara. Baina arrauna, hain gogorra den kirol hori oso adibide polita da. Beste behin minutu eroaren aurrean gaude. Badakizue, Willik minutu badauka gaiarekin lotutako ideia ero edo interesgarri bat aurkezteko. Gaur kirolarekin lotuta. Hori da. Ea nora gara matzazun. Prest? Bai, prest. 3, 2, 1, aurrera. Imaginatu bapatean 100 metroko lasterketaren errekorra hausten dela, baina ez milesima batzuk hobetuta. Demagun, korrikalari batek 7 segundotan egiten dituela 100 metroak. Hori marka, ez da? Gizonezkoa naiz emakumezkoa izan. Alegia, oraingo errekorra baino 2 edo 3 segundu azkarrago. Zer gertatuko litzateke? Noski, hasieran harridura izango genuke, baina gero mesfidantza kirolariaren kontra. Nola liteke saio bakarrean, espero gabe 2 segunduz hobetzea marka. Eta zerbait hori ez balute topatuko, urrengo urratsa deskalifikazioa bilatzea izango zen. 100 metro 7 segundutan egiten duenak ezin du gizakia izan. Oxigenoa biriketan ez ezik muskuluetan ere gorde beharko du, baina oxigeno hori oso bapatean askatzeko moduan izan beharko litzateke gepardoek egiten duten bezala. Beraz, agian ez du merezi sekulako alegina egitea errekorra 2 segunduz hausteko. Harridura gaindituta besteek mesfidantza eta deskalifikazioa besterik ez ligukete ekarriko.
gogo eta txiki bat egin nahiko nuke. Urteak divulgazioan egin ondoren, Eider utziko diazu, labur kontatuko dut. Noski baietz, aurrera. Ni mundu honetan hasi nintzenetik, entzun ditut aholkuak zientzia nola komunikatu behar denez, eta askotan esan didate, kontuz ibili terminologiarekin. Badakizu, zientziak oso hitz potoloak erabiltzen ditu, noski? Potoloak, zehatzak, nondik begiratzen den, kontua da ikerketaren munduan kontzeptu bakoitzak hitz jakin bat behar duela, oso modu zehatzean komunikatu ahal izateko zertaz ari zaren. Ados, noski baietz, hori oinarrizkoa da. Divulgazioan mailan ordea, adituak ez direnei kontatu behar zaizkie, hori kontzeptuak edo mekanismoak edo ideiak edo, deskribapenak berdin zait. Orduan, divulgatzaile bezala beti entzun izan dut. Kontuz erabiltzen dituzun hitzekin. Molekula baten izen adibidez, oso izen potoloa baldin bada, ez esan. Baina gero, kiroletako albisteekin egiten nuen topo, eta kontrakoa zen. Eta zer gertatzen zen kiroletako albisteekin? Adibidez, begira albiste hau. 2004ko otsailaren 14an, Marko Pantani txirrindularia hil egin zen. Garai hartako izen handienetako bat izango zen txirrindularitzan munduan. Pirata ez izena zuen, agian gaur ere gogoratzen dute askok, oso kirolari handia izan zelako. Kontua da, giro batean dopatuta harrapatu zutela, eta lasterketatik kanporatu zutela liderra zenean, justo liderra zenean. Horrek sekulako depresioa eragin zion, eta urte batzuk geroago kokaina sobredosi batekin hiltzen hotel bateko gela batean. Historio, tristea. Eta zergatik kontatzen izudan hau guztia? Historia hori kontatzeko kirol kazetariek terminologia mediko konplexua erabiltzen zutelako inongo mugarik gabe. Gainera, hasieran sobredosiaren kontua ez zegoen argi, eta beste hainbat hipotesi zabaldu ziren, eta hipotesi horiek guztiek oso izen mediko konplexuak zituzten oinarri. Hartu du ez daki zer, eta nahastu du ez daki zer, Beraz, terminologia espezializatua erabil daiteke kasu askotan, gaiak motivazio handia eragiten duenean. Adibidez, txirrindularitzarekin. Hori da nik esatu dana. Ala ez. Izan daiteke, bai. Bide batez, zergatik ez dugu hitz egiten dopinari buruz. Dopina? Bai, kirolariaren errendimendua hobetzeko zientzia, ez da legala, baina hobetzen ditu kirolariaren gaitasunak. Egia esan zaila da dopinaren azken joerari buruz hitz egitea ikuspuntu zientifiko batetik. Momentukoa ez dugulako ezagutzen, baina jar gaitezen atzera begira, erabili ohi diren dopin metodoez hitz egingo dugu. Hori da, auskalo, zertan ari diren justo une honetan, zerrekin ari diren dopatzen orentxe bertan. Baina hor badira sustantzia klasiko batzuk dopinaren munduan. Zeinek ez du ezagutzen nandrolona, edo EPOa, edo hormona batzuk, adibidez, ospetsu egiten diren dopin kasuetako sustantziak dira. Edo efedrina, edo intsulina bera. Claro. Eta ustez oso sustantzia normalak direnak ere erabil daitezke dopinean, kafeina adibidez. Kafeina? Ordan ni egunero dopatzen naiz goizetan. Baina kontua ez da zer sartzen duzun gorputzean, baizik eta zenbat sartzea daukazun. Kafeina asko hartzen duzu, Willy? Dopatzeraino? Egun batzuetan agian bai ez dakit. Baina ez dakit zer den asko eta zer den gutxi. Hori da gakoa. Zalantza baliatu eta esango dizut kafeina gutxi hartzen dudala. Ados, ez duzu guzti nahi. Dena den, ez da sustantzien kontua bakarrik, dopinean beste 1000 trikimailu erabiltzen dira. Zeinek ez du gogoratzen adibidez, odol transfusioen kontua. Bai, hori da, hor kontua da, globulu gorri asko izatea odolean, globulu gorri horiek garraiatzen dutelako oxigeno pila bat, ez? Zenbat eta gehiago izan, orduan eta oxigeno gehiago mugitu dezakezu aurrera eta atzera odoletan. Eta dopinaren mugan dauden jarduerek ere lagundu dezakete. Altueran entrenatzea adibidez. Han oxigeno gutxiago duen atmosfera bat izaten da, eta beraz gorputzak erreakzionatzen du eta globulu gorri gehiago fabrikatzen ditu. Oso kontu ezagunak dira. Bai, adibidez esaten dute atletismoan errekor asko hautsi zituztela Mexiko hiriko joko olimpikoetan, 1978an. Mexiko bera oso altu dagoelako. Hala diote bai, baina denak du txamponaren beste aldea, eta dopinak ondorioak ere baditu. Dopatzen zarenean, gorputzaren kimika edo biologia, edo dena delakoa, desorekatzen ari zara, eta horrek epe luzera ondorioak izan ditzake.
Askotan aipatu izan da goi-mailako kirola txarra dela osasunerako, eta egia esan gorputza muga fisikoetara maiz eramatea ez da oso ideia ona. Egiten duenak jakin beharko luke hori. Zure gorputza makina perfektu hori, perfektua, ez da inoiz erabat perfektua izaten. Makina hori muturrera eramaten baduzua askotan, luzera ondorioak izango dituzu, hori argi dago. Baina ez nuen uste hori esan behartzen nuenik. Ez nuen hori esan nahi, baina hori buruan izan da, gainera dopinaren efektua gehitzen badizkiozu, are okerragoa da. Badira gainera dopin mota zehatz batzuk hainbat arazorekin lotzen dituzten ikerketa asko. Adibide ona da esteroideen erabilera, kirol lehiaketa batzuetan ez ezik, modu amateur batean ere erabiltzen direnak. Esteroide anabolikoek eragin ditzakete arazoak bihotzean eta gibelean kalteak, bai eta antzutasuna eta desoreka hormonetan. Beldurra ere ematen du. Beldurra ematen du, 10 edo 20 kilo gehiago altxatu ahal izateak, ez lidake meriziko niri behintzat, arriskuak. Eta hormonak aipatu ditu dela, haiek ere arriskutsuak izan daitezke, adibidez, trombosi arriskua areagotzen dutelako, eta beste mota bateko sustantziek ere, estimulatzaileek, antsietate arazoak ere ekartzen dituzte, eta lo egiteko zailtasunak, bihotzeko gaitzak ere bai. Azkenean horixe, dopinak gorputza desorikatzen duelako. Lehen aipatu dugu globulu gorrien kontua bezala, ez? Kopurua asko onditzen baditugu, odola hoi baino trinkoago bihurtzen dugu, eta hori arriskutsua izan daiteke. Argi dago zein den irakasgaia, ezta? Argi dago, bai. Hala ere duela gutxi jakin nuen oso proposamen berezia dagoela dopinaren kontu honen inguruan. Enhanced Games izeneko kirol lehiaketa bat izango da Las Vegasen 2026 urtean. Enhanced Games, kirol hobetuak edo kirol aurreratuak edo horrelako zerbait? Antzeko zerbait, azkenean dopatzea zilegi den kirol lehiaketa bat. Wow, edozein motako dopina? Ia edozein motakoa, kokaina eta heroina eta antzekoak hartzea ez da onartuko, baina bestelako sustantzia asko bai eta gorputza tal protesikoak ere. Noski, kirolariak ez dira behartuta egongo dopintzat hartzen ditugun sustantziak hartzera, baina nahi duena dopatu ahal izango da. Eta joko olimpiko moduko batzuk izango dira? Kirol batzuk izango dira lehen edizio horretan, batzuk atletismokoak, korrikakoak, saltoak eta jaurtiketak, bestalde igeriketako lehiaketak, gimnasia, pisuak altxatzea eta borroka mota batzuk baita ere. Ez dira gutxi. Ez? Aaron de Souza australiarrak asmatutako lehiaketa da, haren hitzetan kirolari bakoitzak eskubidea duelako bere gorputzarekin nahi duen egiteko. Planteamendu nahiko polemikoa, ez da? Bai, ikusiko dugu, zer ematen duen hobetutako jokoen kontu horrek. Azken kontu bat aipatu nahi nuen kirola eta osasunaren aldetik, baina hau psikologiaren munduari dagokio. Buruaren kontuak. Bai, eta kezkagarria izan daiteke. Horregatik apuntetxo bat egitea ez dago soberan. Lehiaren presioak eragindako arazo ezari naiz. Azken batean, kirolaren filosofian oso errotuta dago, porrot baten aurrean altxa eta berriz ere ahalegin gogorra egitearen ideia. Bai. Beti irabazle izan behar duzu, beti zeure marka hobetu, estatistika onak lortu, horieten gabe izatea zaila da, eta gure referenteak, kirolari onenak izaten dira, miresten ditugun horiek, eta behar bada haien maila ez dugu inoiz izango. Konparaketak presioa ere ikarlezake, ezta? Bai, eta taldeko kiroletan taldearen emaitzak txarrak direnean ere, erruan nola banatzen den ere, presio oso handia izan daiteke. Baina lehiakortasunaren filosofia maltzurra da. Niri maltzurra iruditzen zait behintzat, ez? Horrek osasun mentalaren gaitzak eragin ditzake eta psikologo batzuek diote horri buelta emateko bideak izan behar duela justu kontrakoa. Alegia, presio horren eragina ezkutatu beharrean eta altxa eta berriz ere aurrera egiten saiatzea baino, hobe izan daitekeela porrota eta frustrazioa eta ezina mahai gainean jartzea. Hobea izan daitekela. Bai, alde batetik kirolariarentzat hobe da psikologikoki, osasuntsuagoa da, eta taldearen onurarako ere badela, emaitza hobeak lortuko dituela taldeak porrota existitu ez balitz bezala jokatuta baino. Kirola, ez dakit nola esan, humanizatzea alegia, ez? Interesgarria da.
bukatu dezagun anekdota batekin, pixka bat seriotasuna arintzeko, ez da? Bueno, ez dakit, horrelako zerbait. Ez da zer kontatuko diazu? Bizikletaren mundura itzuli nahi dut. Gogoratzen Jani Buño txirrindularia? Ez. Gaztea zara ordea. 1980ko hamarkadan txirrindulari onenetakoa izan zen, batez ere azken urteetan. Indurain handiaren lehiakide zuzena izan zen, adibidez, gara hartakoa. Buño oso ona zen, baina arazo handi bat zeukan. Portuak igotzen oso ona zen, baina ziztu bizian jaisteko arazoak zituen. Beldurtzen jaitsieratan. Nik hori ulertzen dut, kontua da psikologo batekin egin zuela tratamendu bat bildur horri aurre egiteko. Eta zein da, sekretua? Tratamendua Mozarten musikarekin egin zuen. Mozarten musikaz, wow. Oinarrian bai, eta hala ere, segurasko etzen hori bakarrik izango. Bestela, ni neu ere ez nintzake bizikleta abiada handiz jaisteko bildur, eta naiz. Listo? Bukatu da? Egia esan ez dakit Mozarten terapia zenbateraino erabiliko nukeen. Nik hau entzuten dudanean kirola egin baino kontrakoa. Niri eskatzen dit etxean goxo-goxo gelditzea, hau jartzea, lasaitzea, kiroletik urruntzea alik eta gehien, baina izu, Jani Buñorentzat baliagarria izan bazen, primeran. Egia esan, ez dakit zein den hobekuntza horren arrazoi zientifikoa, sakona, eta behar bada inorrek ez du jakingo, nahiko kontu psikologikoa da, eta, momentu honetan behintzat, arrazionalki erabat ulertzetik ies egiten digu, ez? Baina tira, efektua hor dago, onena eta beste hainbat terapiena, eta baliagarria izan daiteke Mozarten musika, beste hainbat kontu sendatzeko esango dut, edo bideratzeko. Horixe, bideratzeko hobeto. Willy, bakizu? Zer? Nekatuta nago, kirola asko eta zientzia asko dagoeneko. Gezurra, baino alare nire nekatuta nago, Ez dugu kirolik egin, egia esan, eta inbesteko zientzia ere ez dugu ekarri, ez da? Neurrian, esango nuke. Bueno, 25 minutuko podcast batera ekarlitekena, astunegi egin gabe eta ezertan utzi gabe ere. Hori bai. Gaurkoz bukatu dugu. Eta hemendik altxa eta gorputza pixka bat mugitzea atzegu bat ere gaizki etorriko. Pertika ez dakit, baina paseotxoa bederen etankak mugitu. Hori bai, gustatzen zait ideia hori. Baina jakinda gaur ere kirolaren alor asko utzi ditugula aipatu gabe gainera. Hain da zabala, baina ezin dena ekarri. Hala ere, esango dugu beste atal askotan jarraituko dugula zientzia hitz egiten, Zientzia Oro podcast honetan, Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren zientzia podcasta, jakin mina pizteko helburua duena, zientzia leku guztietan dagoelako, baita kirolean ere. Laster arte, Willy, eta argi orain bizikleta hartzen aldapa bera. Lasai, Mozart hartuko dut kaskoetan, eta listo. Laster arte, Ider. Eta baita zuei ere, gauza bera, hementxe izango gaituzue, hurrengoan ere. Aio!